Vale. Zer da Agustinak zentroa, norentza da Agustinak zentroa, zer egingo dugu Agustinak zentroan, eh? Hoiek dira burura etortzen zitzaizkigun galderak, pentsatzeet ere guztioi etorri zaizkizuen galderak. Eta ekitaldi honen bitartean, nahiko genukena da erantzuten joan galdera horiei, ez? Pixkanaka, gako ezberdinak ematea da gure helburua. Hasteko, guretzat ulertzen dugun bezala Agustinak zentroa da espazio bat, baina horretaz gain, toki honetan enpresak eta proiektuak sortzeko, saretzeko eta elkarrekin hasteko gune bat bezala ulertzen dugu. Agustinak zentroa tiene un inicio en Torrecúa, en el proyecto Avia, que era una incubadora que se integra en Agustinak zentroa, pero no va a ser el único programa que vamos a ofrecer. Ampliamos la mirada a Gipuzkoa, ampliamos las colaboraciones dentro del sector y también las disciplinas con las que vamos a trabajar, como vais a poder ver. Agustinak zentroa, diferentes programas. La incubadora donde estaba ubicada en Torrecúa, Avian, en Torrecúa, es uno de los programas, pero ofreceremos programas de aceleración, de consolidación, también un punto de información para el sector cultural y creativo, así como formaciones para la profesionalización, encuentros y también diferentes eventos que nos parecen que son interesantes y que son indispensables para la mejora de la competitividad del sector. Eraikin hau mugarri bat da, mugarri garrantzitsu bat, gure ibilbidean, eta baita ere bada zubi bat bi aroren artean esango nuke, eta baita ere zubi bat gure iraganaren eta orainaren eta etorkizunaren artean. Garaibateko Manchester txikia, horrela deitua izan baita gure herria, ba nolabait atzean geratu da. Atzean geratu da, naiz eta Manchester txikiaren esango nuke identitate zeinu asko ba gaur egun mantentzen ditugun eta gure herri ezaugarri diren, baino egia da, ba bide eman diogula beste gauza bati, Errenteria kreaktiboari bide eman diogula eta Errenteria kreaktibo bihurtu dela edo bihurtu dugula, ezta? Eta kreaktibo bihurtzeak esan nahi du sorkuntzaren esparruan dinamikoa den herri bat bihurtu garela, esango nuke hori gure identitate zeinu ba bihurtzeraino. Desindustrializazioari aurre eginez, ba aro hori bukatu zalako geure burua berrasmatuz, besteak beste ba honaino iritsi gara, gaur hemen gauden toki honetaraino iritsi gara. Gure kultur eta artisau tradiziotik tiraka, esango nuke, gure ahalmen kultural sortzailea baliatuta, eta baita inguruan dugun ekosistema garatzeko baliabideak jarriz. Eta Agustinak esango nuke, dala ekosistema oso baten katebegia. Eta Agustinak bada ekosistema hori beste toki batera trakzionatzeko nolabait martxan jartzen dugun ekipamendua. Eta bidean, bai Estik eta bai Idoiak ere Torrecúa aipatu dute. Torrecúa izan delako gure ibilbide honetan geldialdi garrantzitsua, eta handik ere bagatoz. Ura ere izan gara eta handik ere bagatoz. Izan ere, 2016an, Torrecúa jarri genuen martxan, Torrecúako Avian programa jarri genuen martxan, eta egia esan, Torrecúako Avian programa martxan jarri genunetik, 46 ekintzaile enpresa proiektu izan dira akompainatu ditugunak, eta beste hainbat lagunek parte hartu dute, ba, Torrecúan antolatu izan diren formakuntza, mentorizazio egonaldi eta bestelako ekitaldietan. Baina egia da, gaurkoa, gaur ematen duguna, Agustinak egin ematen duguna jauzi kualitatibo handia dela. Eta ez bakarrik espazioa irabazten dugulako, espazio gehiago izango dugulako, baita ere, esango nuke, ambizioan urratsa edo jauzia ematen dugula, eraginkorragoak izan nahi dugulako, topaleku izan nahi dugulako, eta sinergia eta lankidetza gehiago eraiki daitezen nahi dugulako. Joan den apirilean, Bilbon, mundu mailako kreatibitate foro bat antolatu zen, eta mundu osotik
jakitunak etorri ziren kreatibitateaz, sorkuntzaz hitz egitera. Eta bilkuraren ondorioetako bat izan zen, kultura eta sorkuntza industriak direla, beste batzuen artean, gehien azteko duten sektoreetako bat. Batzutan kosta egiten zaigu, kultura eta sorkuntza industria bat zer den azaltzea edo adieraztea. Eta uste dut, eraikin honek ongi adierazten duela zer den kultura eta sorkuntza industria bat. Kanpotik eta barrutik. Arkitekturaren ikuspegitik eraikin honetan egin dena mirari txiki bat da. Eskola zarrondatu bat oinarri hartu eta gauza ederra daukagu. Beste itxura bat eman diona, sorkuntza handia eskatzen duena, jarduera ekonomiko garrantzitsu bat daukana eta zerbitzu bat eskaintzen duena. Uste dut ongi adierazten duela, kanpoko alde honek zer den kultura eta sorkuntza industria bat, eta barruari begiratzen badiogu, eta barurako hartu nahi diren jarduerak aintzat hartzen baditugu, ba, are ikusgarriagoa da kultura eta sorkuntza industria hauek eukilezaketen garrantzia. Jaurlaritzak, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Esprerekin eta hor Sordearekin egin duen ekimen hau sare zabalago baten barruan sartu behar da eta bere kontekstua ematea uste dut garrantzitsua dela. Bi kontekstu ditu. Batak pandemiarekin du zerrikusia. Pandemia pasatuta behar beharrezkoa zen inbertsioa sustatzea erakundeetatik ekonomia berreskuratzeko ahalik eta azkarren. Eta bultzada hori erakundeek eman behar zuten bultzada hori areta garrantzitsuagoa zen lehentasunezko deitutako eskualdeetan egitea. Eta hor, jarri ziren abian Meatzaldea, Ezkerraldea, Aiaraldea eta Oarsoaldea. Hor kokatzen da gaur martxan jartzen dugun eraikin hau eta bere barruak erakutsiko dizkigun eraikin hau, baina hor kokatzen da baita ere Pasaian Albaolan egin dena, Artzinieran egin dena Edorre etxe zahar bat berreskuratzeko, Urduñan egin dena Arresien zati bat berreskuratu eta espazio publiko bat sortzeko, edo hor kokatu ditzakegu baita ere beste era batera Araban Gasteizondoan Iruña Beleia berreskuratzen hasteko lanak edo Getaian Zarautz jauregia berreskuratzeko egindakoa eta beste hainbat ekimen egin dira. Kultur sailburu bezala eta gure saileko kideentzat pozgarria izan da ekonomia berreskuratzeko egiten zen alegin horretan kulturak toki bat edukitzea. Eta uste dut, aipatu ditudan inbertsio hauek ongi adierazten dutela, ba, neurri batean lortu dugula ekonomia berrindartzea planteatzen zen momentu jakin batean kulturari toki bat egitea eta kultur eta sorkuntza industriei toki bat egitea. Eta kasu honetan eta edifizio eder honetan eta inguruan ba, zer dagoen ikusita, idoiak esan duen bezala azpimarratuko nuke publikoen garrantzia. Hau ez da sortu, barrura begira biziko den eraikin bat izateko. Hau sortu da, ateak zabalik, bere ingurunea aberasteko, eta bertan garatu daitezken jarduera ezberdinak aberastuz, ingurunea aberasteko. Eta horrak zendu garrantzi berezia publikoak. Ezkerrak, hemen zaudeten alkate jaun andrei, ezkerrak eskualdeko arduradunei, eta nola ez, ezkerrak zuek guztioi.